Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu publikoaren legearen moldaketaren aferan eta hizkuntza eskakizunei dagokienez, EAJak proposamen bideragarria plazaratuko duela baieztatu du astearte honetan Aitor Esteban, Euskadi Buru Batzarreko presidenteak. Azken minutura arte negoziatzeko bidea irekita mantenduko dutela baieztatu du Estebanek, nahiz eta pasaden astean, Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak eztabaida itxita zegoela adierazi. EH Bilduri dagokionez, Eusko Legebiltzarrean ordezkarien artean elkarrizketak egon direla aitortu du EBBko buruak, nahiz eta bi alderdien proposamenak kontrastatu eta eztabaidatzeko elkartu ez izan. Ostegun honetan amaituko da lege honen aurrean zuzenketak aurkezteko epea. Egin nirekin ere euskaraz kanpaina aurkeztu du gaurkoan UEMak, Euskal Herrian ostalaritzan jardunean dabiltzan euskaldun arrazializatuak ikusaraztea helburu duena. 29 udalerritan jarriko du martxan ekimena, gurera etorri, euskara ikasi eta herritarrekin hartu emanean erabiltzen duten sektoreko profesionalak argitara emateko. Azalaren kolorea edota bizilagunen jatorria askotarikoa izanik, euskarak kolore asko dituela eta herritar horiek guztiak euskaldunak direla plazaratzea du xede UEMaren egitasmoak. Gora egin du langabeziak Hego Euskal Herrian 2026ko lehen hiruhilekoan. 10.500 pertsona gehiago ziren langabe martxoaren 30ean 2025ko amaierarekin alderatuta. Hala, zifra 110.100 pertsonatik 120.600 igo da 9,9%. Lurraldei dagokienez, honakoa da momentuotan langabezia tasa Hego Euskal Herrian. 7,39 Gipuzkoan, 8,42 Bizkaian, 8,88 Araban eta 9,09 Nafarroan. Gabon guztioi eta ongi etorri apirilaren 28ko albistegira. Euskara bultzatzea helburu duen hizkuntza politika berria ezagutarazi du astelehen honetan EH Bilduk. Euskara indarberritze aro berri bat irekitzeko hizkuntza politika berria txostenean islatu dute berau subiranistek, asteburu honetan beren oinarriek bozkatu eta 97,29%aren babesa lortu ostean. Euskal Herria Bilduko militanteen 97,7% onartu du hizkuntza politika berriaren oinarriak ezartzen dituen dokumentua. Koalizio subiranistak plazaratutako dokumentuan, euskarak beste estatus juridikoa behar duela dio besteak beste. Euskara lehen mailako auzi politiko bezala identifikatzen du Euskal Herria Bilduk, guretzako hori da, lehen mailako auzi politiko bat, eta dagokigun arduretatik, eta euskararen inguruan eta euskara bizi berritzeko hizkuntza politika berri bat ere eskaintzeko, herri honi eskaintzeko dugun arduratik, euskara idazkaritzak prozesu bat hasi zuen. Horren emaitzetako bat, indarberritze aro berri bat irekitzeko hizkuntza politika berria txostena izan da, eta helburu nagusia da euskara hizkuntza nazionala izatea. Eta oso modu esplizituan esaten dugu euskara dela gure hizkuntza nazionala. Euskara da euskal herritar guztion eta euskal herriaren hizkuntza nazionala, eta euskaratik eta euskaraz ardaztuko den euskal herria eleaniztun bat desio dugula, aipatzen dugu, ez? Eta horretarako jauzi kualitatibo bat eman beharra dagoela, euskal herritarrak euskaraz eroso bizi daitezen eta euskarak Europako gainontzeko estatuetan hizkuntza ofizialek duten berdintasunezko estatus juridiko, politiko eta soziolinguistikoa ere izateko. Hori izango litzateke gure bizioa edo hori bilatzen dugu azken finean aurrera begira, ez? Txostenean 5 herri erronka identifikatu ditu EH Bilduk, horien artean euskararen ezagutzaren unibertsalizazioan aurrera egitea eta hizkuntza gaitasun handitzea, euskararentzat plaza berriak sortzea eta hiztunak trinkotzea, eta motivazioa, atxikimendua eta euskararen aldeko kontzientzia indartzea. Euskaltzale oro datorren ekainaren 13an Iruñean batzeko deialdia egin du beste behin ere Euskalgintzaren Kontseiluak.
Euskaraz bizitzeko behar den dena lelopean antolatu du Kontseiluak Euskaltzaleon martxa. Euskalgintzaren Kontseiluak Euskaltzaleon martxaren kartela argitaratu du. Ekainaren 13an egingo du mobilizazioa Iruñean euskaraz bizitzeko behar den dena lelopean. Kartela pasaden ostiralean aurkeztu zuten Baionan egindako batzar nagusian. Azaldu dutenez, Kontseiluak egindako diagnostikoak euskararen etorkizunari buruzko kezka eta larritasuna agerian utzi ditu, eta ohartarazi du euskararen biziberritzaren aurkako oldarraldi antolatua dagoela. Egoera horren aurrean euskararen aldeko jauzia eta paradigma aldaketa beharrezkoak direla nabarmendu dute. Euskal Herri osoan ofizialtasuna lortzea eta hizkuntza politika publiko guztietan zehar lerrotasuna izatea. Hala ere, azpimarratu dute euskararen normalizazioa eta biziberritzea ez direla soilik eremu instituzionalean erabakiko. Haien esanetan, gizartearen aktibazioa eta herritarren inplikazioa funtsezkoak dira euskaltzaletasuna indartzeko. Horregatik, mobilizazioa deitu dute ekainaren 13an Iruñan euskaltzaleon martxa egiteko. Abenduan Bilbon piztutako diskurtsoari jarraipena emanez, bigarren pizkunderako baldintzak aldarrikatuko dituzte euskaraz bizitzeko behar den dena lortzeko bidean. Datorren maiatzaren 9an Angelun bukaera emango diote Lapasem Oksitanieraren aldeko herri ekimenari. 10 egun eta 9 gauez zeharkatuko dituzte 2000 kilometro eta azken egunean Angelun Oksitanierazko ekitaraua prestatu dute. Oksitanieraren aldeko Lapasem herri lasterketa Bedozetik abiatuko da apirilaren 30an eta Angelun bukatuko da maiatzaren 9an. Amaiera egunean egun osoko egitaragua antolatuko dute Angelu bertan, 10 eguneko herri ekimenari bukaera emateko. 2018an sortutako ekimenak 4. edizioa izango du aurten. 2008an Angelun amaitzeko asmoa bazuten ere, pandemia dela eta bertan bera geratu zen. Daniel Barneiz Ligams elkarte antolatzaieko kidaren arabera, Angelun bi hizkuntza gutxitu elkarrekin bizi dira, euskara eta gaskoiera. Azken hau, hain zuzen, Oksitanieraren aldaera da, Ipar Euskal Herrian edatua. Lapasemek korrikaren antzeko funtzionamendua du. 2000 kilometroko ibilbidean kilometroak erosiz parte hartzaiek lekukoa eskuz esku eramaten dute 10 egun eta 9 gauez. Lasterketa herriz herri igarotzen denean, tokian tokiko kultura egitaragoak ere antolatzen dituzte. Maiatzaren 9an kultura izialdiz beteriko eguna izango da Angelun, Labarre zelaian. Bestak beste gaskoierazko ekoizleen azoka, hitzaldiak, zinema emanaldiak, musika eta erakusketak izango dira. Gauean berriz gaskoierazko emanaldiak eskainiko dituzte. Bi 2025ko urriaren 25ean Haustura Txantreako gazte langileen asanbladak maiatzak bat gaztetxea okupatu zuen. Proiektuaren nondik norakoak ezagutzeko gaztetxean bertan bildu gara Unai Larrion eta Urko Larunberekin. Erreportajea osorik duzu eskuragarri Hamaikaren webgunean. 2025ko urriaren 25ean Haustura Txantrako gazte langileen asanbladak maiatzak bat gaztetxea okupatu zuen. Gaztetxeko proiektuaren nondik norakoak ezagutzeko gaztetxean bertan bildu gara Unai Larrion eta Urko Larunberekin, Haustura eta maiatzak bat gaztetxeko kide direnak. Haustura duela 2 urte sortu zen Txantrako gazte langileon asanblada da. Ikusi izan zen auzoan duela urte batzuk ez egola gazte asanbladarik, beraz auzoko gazte batzuk bildu izan ginen, genituelako inkietude politiko batzuk, eta orduan berez Haustura sortu zen 3 helburu nagusiekin. Lehenbiziko helburua izango zen bestelako aisialdi bat, edo kapitalismotik dagoen aisialdi bat auzora eskaintzeko, gero baita ere auzoko gazteak politizatzeko eta antolatzeko espazio bat bezala, eta azkenik baita ere gazteon edo auzoko gazteon elkar ezagutzeko espazio bat sortzeko. Orduan horregatik sortu izan genuen Haustura, jada daramatzagu 2 urte, eta ekimen ezberdinak egin izan ditugu 2 urte hauetan zehar, eta hori izango zen pixka bat Hausturaren sorrera eta zergatia. 2 urte hauek pasata, gure jarduna
aurrera eraman genuen eta behar batzuk ikusi genituen. Eta horien artean zen gure kontrolpeko espazio bat behar genuela. Genituen baliabideekin ezin genuen gure jarduna guztiz bete. Gazte hauei eta proiektuari berari elkartasuna adierazteko mobilizazio eta ekipmenak egingo dituzte. Honekin erakutsiko dute trabak jarri arren zutik mantenduko direla. Auzoko jende orori deitzen dugu gaztetxean parte hartzera, ze gaztetxea ez da gutxi batzuena, baizik eta auzo guztiarena. Eta hori gure proiektuetan, gure ekimenetan, gure lantaldeetan parte hartzera deitzen dugu jende orori. Bai, eta hori bereziki gaur egun bizi dugun despolitizazio garaietan halako leku bat izatea. Eta beti entzuten dugu ez, gazteak ez dira mugitzen, gazteak ez dute ezer egiten, jendeak hausnartzeko halako lekuak gazteok bultzatu izan ditugula, auzoko gazteak beraz ez baldin baditugu zaintzen eta ez baldin badugu bertan parte hartzen, galduko ditugula, beraz, Urkok esan duen moduan, gonbidatzen dugu edozein pertsona ona etortzera eta gaztetxearen proiektua elikatzera eta gaztetxean parte hartzera nahi duen moduan. Nafarroako suhiltzaileek eta babes zibileko langileek elkarretaratzea egin dute Iruñean. Bertan izan da Leire Llano. Nafarroako suhiltzaileen zerbitzuko eta larrialdi prebentzio eta babes zibileko langileen batzordeak elkarretaratzea egin du Iruñean eta haien lan baldintzen inguruan egiazko negoziazio bat hasi dezala exijitu dio administrazioari. Lan baldintzak eta herritarrentzat zerbitzua hobetzeko benetako negoziazioa gaur bertan hastea espero dutela esan dute besteak beste. Nafarroako suhiltzaileen zerbitzuko eta larrialdi prebentzio eta babes zibileko langileen batzordeak elkarretaratzea egin du Iruñean eta haien lan baldintzen inguruan egiazko negoziazioa hasi dezala exijitu dio administrazioari. Elkarretaratzaren ondoren mahai sektoriala izan dute Inma Jurio Barneko Funtzio Publikoko eta Justiziako Kontseilariarekin. Inigo Balbas, suhiltzaile eta labeko ordezkari sindikalak adierazi du suhiltzaileek eta babes zibileko langileek dituzten proposamenak Juriok horri batean proposatu eta horren arabera langile batzordarekin negoziaketa prozesu bat hasi beharko lukeela. Balbasek negoziaketa ez egotearen erroa aipatu du ere. Ez, negoziazioak orain arte negoziaziorik ez da egon, hori da arazoa, ez? Osea, orain arte izan ditugula bilerak bai, zuzendaritzarekin, lehengo kontseilariarekin, baina benetazko eta ez benetazko negoziaketarik ez dela egon. Osea, departamentoak ez digu inongo paperik edo bidali, ez? Orduan ez dago negoziaketarik eta horregatik jartan jarri du, ez? Negoziaketa orain, osea, hasi behar dugu negoziaketa ja, ze bestela uste dugu ez ditugula arazoa konponduko eta zerbitzuak gero eta okerrago egongo dela. Maiatzaren lehena bertan dugu jada langileriaren nazioarteko eguna izanik, lorturiko eskubideak bermatu eta baldintzetan hobekuntzak aldarrikatzeko testuingurua dugu. Eta hau izpide izanik gurera gonbidatu dugu gaurkoan, honi buruz hitz egitera, Oiana Lopetegi, LAB sindikatuko, ekintza sindikaleko eta negoziazio kolektiboko arduraduna. Eguerdion, Oiana? Eguerdion. Mila esker beste behin ere gonbidapena onartu izanagatik. Mila esker zuei, gonbidatzearen plazer da. Esan dugun bezala, maiatzaren leheneko atarian gaude, zein kontestutan iristen gara egun honetara? Bueno, batetik badago nazioarteko testuingurua, ez? Hor ikusten dugu kapitalismoa bere mozorro guztiak kendu dituela eta den bezala azaltzen dela, ez? Trump, Netanyahu bezalako fascista eta genozide, mundua hankaz gora jarri digute. Eta hor dauzkagu, Venezuela, Kuba, Groenlandia, Iran, Libano, Palestina eta hainbat.
eremu ez, zuzenean bertako langileen modu okerrenean pairatzen duten testuinguruak, baina baita ere mundu osoan ere eragiten duenak, eta baita gurean ere ez. Hori batetik eta gero bestetik, esango nuke gurera zehatzago etorreta, maiatzaren lehena, greba orokorrosteko maiatzaren lehen bat, dela ez? Hilabete terdira burutuko den maiatzaren lehen bat, eta horrek ere eragiten du. Greba orokor horretan gutxieneko soldata aldarrikapen zentral bezala jarri genuenerako, eta maiatzaren lehen honetan ere horrek eragingo du. Testuinguru honetan, greba osteko testuinguruan, baditugu ez, dagoeneko hainbat posizio mugimendu, batetik patronalaren posizioa, patronalak ezezkoan jarraitzen duen testuinguru batean, absentismoaren mamua elikatzen jarraitzen duen testuinguru batean, bestetik instituzioak kudeatzen dauden alderdi politikoek ere ez, gure aldarrikapenari uko egin eta bestelako bideak. Eta agian ondoren izango dugu aukera, lasaiago komentatzeko, baina bestelako bide batzuk arakatu dituzten testuinguru bat, euskararen oldarraldi betean, eta etxebizitzaren krisi betean, ez? Beraz, testuinguru honek argi uzten du mobilizatzearen beharra inoiz baino ageriagoa, edo beste batzutan bezain ageriagokoa dela, eta langileon eskubideak erdigunean jarriko dituen aldarrikapenak ezinbestean ekarri beharko ditugula maiatzaren lehen honetara. Aurten gainera langileen aldeko politikak aldarrikatuko dituzue bereziki, azken garaietan baita aipatu dugun bizitzaren garestitze horri aurre egiteko, ezta? Bai, hori da. Lehen esan bezala, badaukagu ez, kapitalismoa mozorrorik gabe azaltze zaigu, eta kapital horren aurrean bizitza erdigunean aldarrikatu nahi dugu, bizitza erdigunean jarri behar dela aldarrikatu nahi dugu, politika publiko ausartak behar ditugula, guk benetan berriz, askotan aldarrikatu izan dugun, banaketa hirukoitz hori edo bermatu izateko, eta bada enplegua banatzea, guztion artean enplegua banatzea nahi dugu, aldarrikatzen dugu, zaintza lanak guztion artean banatzea, eta aberastasuna ere banatzea, ez? Banaketa hirukoitz hori aldarrikatuko dugu. Zentzu horretan, eta aldarrikapen zehatzagoetara pixka bat aterrizatuz, gutxieneko soldata eta gutxieneko pentsioa, gogoan izan behar dugu ere, gutxieneko pentsioa eta pentsio duina, pentsio duen mugimenduak urteak daramatzatela aldarrikatzen, eta herriek ekimen legegile bat ere burutu zutela, ari ere ezezkoa eman zien, eta gutxieneko soldata badaramagu 2008ko greba orokorrean dagoeneko aldarrikapenetan bazegoen, eta ondorengo azken urte terdian sindikatu eraldatzaion, sindikatu soberaniston aldarrikapenen erdigunea hartu duen gutxieneko soldata, ez? Uste dugulako bi aldarrikapen horiek ezinbestekoak direla, aberastasunaren banaketa lortzeko edo urrats bat, aberastasunaren banaketa bidezkoago batean urrats bat emateko, eta baita ere arrakala desberdinei aurre egiteko, ez? Bai genero arrakala, jatorri edo arrazializazioaren araberakoa, belaunaldien artekoa, edo aniztasun funtzionalaren araberakoa, ez? Beraz, bada gure aldarrikapen zentral bat. Bestetik, zerbitzu publiko indartsuak, eta hor, hezkuntza, zaintza edo osasun, eskubidea bermatu ahal izateko ezinbestekoa da, langileen aldeko politikak bultzatzea, etxebizitza eskubidea, ezinbestekoa, etxebizitza krisiar eta ageriagoa da, lehen aipatu bezala, eta espekulazioarekin amaitzea aldarrikatuko dugu, eta azkenik industriaren eremuan enplegua ikusi dugu, aiaraldea bezalako eskualdeetan, enpleguaren galera izugarri ari dela izaten, hainbat enpresa itxiera baditugu, eta enpleguaren mantentzea aldarrikatuko dugu, eta era berean herri honek behar duen transizio ekosozial bat aldarrikatuko dugu, benetan beste eredu bateko industria bat izateko. Aldarrikapen nagusiak horiek izango dira. Eta egoera guzti honi aurre egiteko planteatzen duzuten aldarrikapenetako bat bada tokiko gutxieneko soldata propioa, momentotan Hego Euskal Herrian dauden bi lurralde administratibotan, hori egikaritzetik gertuago gaude edo hitz egin genuen azkeneko aldian baina gertuago? Greba orokor batek beti ere posizio politikoa mugitzea ekartzen du, ez? Gu jakin bagenekian greba deitu eta hurrengo egunean ez genuen dela gutxieneko soldata bat izango, baina oso garbi geneukan gutxieneko soldata bat lortzeko ibilbidean beste urrats bat, zela greba orokorra eta gertuago posizionatuta egongo ginela hor.
oso degarriak izan ziren, greba orokorra gerturatu ahala, hainbat alderdi politikoen posizioa mugatzea, Euskal Alderdi Jeltzaleak ere esan zuen ez, orain ordura arte esan ditzuen zerbait, eta zan Euskal Herriak ere gutxieneko soldata propio bat behar duela, gero ja, ze bide hor talka egiten dugu, baina hori onartu zuen, Nafarroako komisiones obreras eta UGT sindikatuek ere, beraiek ere gutxieneko soldata baten alde lanean ari direla esan zuten, orain dela hilabete batzuk, ezinezkoa zirudien zera, beraz, greba orokorrak, gure dinamika guztiak eta greba orokorrak posizioak mugiarazten ditu, ez? Hor, esango nuke, dagoeneko greba ditu genuenetik eta grebarekin batera sektore zehatz batzuetan ere negoziazio kolektiboari loturiko aldarrikapen eta borrokak piztu direla, aldarrikapen horrekin gutxieneko 1.500 gutxieneko soldatarekin, eta testuinguru horretan akordio batzuk ere lortu direla. Beraz, esan dezakegu, elkarrizketa egin genuenetik ona, langile batzuk dagoeneko 1.500 gutxieneko soldata lortu dutela, eta hori euren sektoreko borrokei esker izan da, baina baita ere dinamika orokor eta grebaren testuinguruari esker. Hor, bueno, dakigun bezala, grebaren ostean ere, bai zen eta Confebask patronalek ezezkoa eman die berriz maila sortzeari, ezezkoa, bai Nafar eta EAeko langileriaren hobekuntzan urratsak emateari, eta, bueno, bai, EAen eta Nafarroako parlamentuan ere ez dira aurrera atera, batean ekimen legegia eta Nafarroako parlamentuan, bueno, geroa bai eta EH Bilduren ekimenez, lege proposamena ere ez ziren atera. Beraz, bideak blokeatzen dizkiguten nolabait, badago Madrileko bidea irekita, dagoeneko EH Bildu, BNGak eta RZek esan digute beraiek bultzatuko dutela, lanketa hori egingo dutela, eta hor, kuriosoa da ere, EAJaren posizioa desberdina dela hemen, ezezkoa esanez, eta Madrilen. Madrilen ere esan digutelako, horrelako dinamika bat bultzatzeko preste egon daitezkela, ez? Beraz hor, irekita da, oraindikan irekita dago, argi dago oraindik borroka jarraitu beharko duela, baina ikusi duguna da, dinamika ase genuenetik eta bat greba orokorra ditu genuenetik eta egin genuenetik, mugimenduak izan direla, ez? Beraz, galera berreskuratuz ez, gertuago edo urrutiago gaude, ni ziur nago gertuago gaudela. Horrek ez du esan nahi, datorren hilabetean lortuko dugunik, baina borroka hau frutuak ematen ari da dagoeneko. Nik uste dut Hego Euskal Herrian gutxik eztabaidatzen duten konsenso soziala badagoela eta bada hemen gutxieneko soldata propio bat behar dugula. Zan ere martxoaren 17ko greba orokorrean langileria masiboki mobilizatu zen Hego Euskal Herrian gutxieneko soldata propio horren alde. Orduanik aipatu duzu hainbat alderdi edo talde mugimenduak edo egin dituztela, baina patronalaren negoziatzeko aldarte horri dagokionez bere horretan jarraitzen duela esan dezakegu. Tamalez patronal horiek dauzkagu ez da, Hego Euskal Herrian zen patronala Nafarroan, Confebask patronala EAen, bertako langileriaren eta bertako ekonomiaren zat onuragarri izango zen horrelako neurri bati uko egiten diena, ez? EAen dagoeneko galduta daukat zenbat aldiz esan digun Confebaskek ezezkoa, 4 edo 5 aldiz dagoeneko mailaratzari ezezkoa esan dio, zenek ere bigarren aldiz uko egin zion maila eratzeari, eta hor, argi ikusten dugu, patronalak bere privilegioi eutsi nahi diela, eta ez dagoela prest horrelako negoziaketa batzuk ere abiatzeko, eta patronal gisa daukaten euren bete beharra ere ez dutela betetzen, ez? Hori modu orokorrean horrela da, gero egia da, hitzarmen sektorialei begira, mugimenduak ere egon direla. Eta hitzarmen sektorial zehatzetan, eurek argi dute hemen konfliktibitatea areagotzen ari dela, eta konfliktibitatea ez areagotzeko modua eskaintzak egitea dela, ez? Eta nolabait, toki batetatik mozten digutena, beste toki batzutatikan, azkenen borrokaren ondorioz lortzeko aukerak baditugu. Erakunde publikoei lotuta ere eta elkarrizketa edo negoziazio hori ere izpide, gizarte elkarrizketarako mahaiak EAen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zeresana sortu du azken asteetan parte hartze instituzionaleko legearen egikaritze horretan Mikel Torres Ekonomia eta Enplegu Sailburuak mahaian parte hartzen ez dutenek halako nolabaiteko diskriminazio edo ondorioak izango dituztela adierazi zuenean, eta zuek hori mehatxutzat jo zenuten.
Bai, ulertu behar dugu, elkarrizketa sozialeko akordioek aurkeztu dituzela greba orokorra eta hilabete eskaxera. Patronalak ezezkoa eman eta hilabete eskaxera. Patronalak bere betebeharrak betez eta hilabete eskaxera. Eta guk hor argi ikusten dugu helburu oso zehatza daukala eszenifikazio horrek, eta batetik bada patronala legitimatzea. Patronala deslegitimazio bat ari dela gertatzen patronalaren inguruan, eta patronala legitimatzeko asmo bat badagoela bere betebeharrak betetzen ez dituen, berez diot, patronal bat. Bestetik, EAen gutxiengoan dauden Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen sindikalismo modua, sindikalismo otzan hori saritzea. Eta hor, argi ikusi dugu ere, Torresek ere esan zuen bezala, ikusi beharko dugu hori nola gauzatzen den, baina jarrera desberdina izango dutela parte hartzen dutenen eta ez duten artean. Eta bestetik, gehiengo sindikal bat, EAen gehiengoa langileek modu zabalean bozkatzen duten gehiengo sindikal hori, sindikalismo borrokalaria dena, burujabetza bultzatzen duena, euskararen aldekoa dena, eta elkarrizketa sozialen parte ez hartzea erabaki duena, langileek bozkatzen duten sindikalismo eredua zigortzeko helburua duela, ez? Guk argi dugu elkarrizketa sozialeko mahaia 2019-tik okerrez banaiz dago martxan, eta kalean edozein langileri galetuko bazenio ze onura ekarri duen langileriarentzat inork ez lukela jakingo ze onura ekarri duen, ez? Erabat, patronalaren eta patronalaren interesei erantzun dien eta Madriletik subsidiarioa izan den marko bat izan da, horrela jarraituko du izaten, eta guk bertan baldintza horietan ez dugu parte hartuko, eta testuinguru honi erantzuten dio proposamena jarri zuten mahai gainean, ez da? Euskararekiko jarrera aipatu duzu, hortartean marko legalari edo dagokionez, badago EAen ere enplegu publikoaren legearen moldaketa proposamen horien aurrera eta atzerako hainbat adierazpen, badaude bi proposamen, EH Bildurena eta EAJarena Euskararekiko hizkuntza eskakizunei dagokionez, azken egunetan ere hainbat adierazpen eman dituzte alderdi ezberdinek, zein irakurketa egiten duzu egoera horren inguruan? Guk oso argi daukagu Euskarak bermeak behar dituela, berme juridikoak behar dituela, oldarraldi betean gaudez, eta hor, orain arte, orain dela urte batzuk arte, zegoen konsenso sozial bat nolabait puskatzen ari da, ez? Eta uste dugu enpleguaren euskal legeak benetan langileen hizkuntza eskubide horiek bermatzeko berme izan behar duela. Zentzu horretan, eta guk ere, EAJ ere interpelatu izan dugu, gaztelera eta euskararen arteko parekotasuna bultzatzen dugu. Uste dugu, enplegu legera, sarbidea, bermatzeko bi hizkuntzak modu berean neurtua behar direla, bi hizkuntzak jakitea bermatua izan behar dela, eta zentzu horretan proposamen bakarra dago, zentzu horretan momentu honetan mahai gainean, EH Bildurena da, eta EAJari dei egiten diegu filosofia horrekin lan egin dezan, eta bi hizkuntzak parekatzen dituen proposamen hortara hurbil dadin eta hortik lortzea konsensuak. Oiana Lopetegi, mila esker Hamaikarekin hitz egiteko tartua hau hartzeagatik. Mila esker zuri. Hona arte iritsi da astearte honetako albistegia. Sua taldearen martxoa abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Hamaikako webgunea eta sare soziala kontsultatzeko aukera duzue. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.